Kaixo eta ongi etorri kafe bat, saio honetako beste ekitaldi batera. Gaurkoan Lourdes Iriondo, ez gera alferri pasako pelikulari buruz arituko gara, eta pelikula hau Irizar sarirako hautagaia da. Eta hemen ditugu gurekin bere gidoilaria, Idoia Garces, eta bere gidoilari eta zuzendaria, Inge Mendioroz. Kaixo. Kaixo. Zer modu zaudete ondo? Oso ondo. Bueno, hasiko gara hasieratik, niri hasieratik astea gustatzen zait. Gustatuko litzake kontatzea pixka bat, zein izan zen lan honen abia puntua, okerrezpanago Mikel Laboa katedrarekin ari zinen Inge zulanian, eta hortxe zerbait sortu zen, ez? Lourdes Iriondori buruz, lan hau egiteko edo. Bai, nik egin nuen beste lan bat katedrarako, eta hor kontatu ziaten, esan ziaten pixka bat, batzutela gogoa Lourdesenekin zehose egiteko. Baina beraiek ere etzakiten zer egin, da ez, eta hor utzin ziaten ideia hori buruan, eta jarri nintzen pixka bat rebisatzen pertsonaia, ez da? Zer nik ere hori ez neukan oso garbi. Eta, jarri nintzen begiratzen, ikusi nituen artikulo oso zarrak, gero ja gurera ekarritakoak eta iruditu zitzaiten zala oso ikuspegi zarkitu batetikan begiratzen zela pertsonaia. Eta gero beste alde batetikan topatu nuen bere iritzi artikulo bat, zeruko argian, eta hau zen profesionaltasunaren aldarria, ez da? 70ko hamarkadan, ez 60 amaieran, eta orduan iruditu zitzaiten izan, flash bat, tipa hau, hori. Eta gero ja Idoiaren gana jo nun, iruditu zitzaiten, badauka zer kontatua, eta hoxe. Zer ikuste dut, zuk esaten zenuen bezala, zuk etzenekien agian asko, eta nik uste dut askori gertadakiguken zerbait dela, ez? Lourdes Iriondo ezagutzen dugu agian abeslari, Xabier Leteren emazte, ez? Baina askoz gehiago dago atzetik esan duzun bezala, eta uste du dokumental honek hori azaleratzen duela, ezta? Nola izan zen zure gana Ingek jo zuenean Idoia hor bidetxoa? Nik Lourdes alaxi ezautze genuen, ama zalea dalako, eta bai, nahi ere etxitzaidana gustatzen zen, gaur egun ze ikuspegikin ikuste genuen, ezta? Bere... ez dakit ez dokamairuko faseura edo minigonarekin eta nola agertze zitzaigun eta irutze zitzaidan gero ikertu edo jakin ondoren edo bere bizitza ikusi ondoren etzala neska xalo hori emakumea sartu zen, zimurrak izan zitun, hilea moztu zun eta ideiak oso argi zitun eta Ingek aipatu duen artikulu horretan oso aurrerakoia zala ikusi genuen eta gauzak argi eta garbi esate zitula, eta baten muturra okertu, eta garai hartan batek baino gehiago muturra okertuko zuen, eta uste berari zitzaiola inporta, ez da? Berak oso argi zekan eszenariotatik jetxiarren, euskal kultura bizi berritu behartzala, transmisioan lanin behartzala, eta transmisio kate begi garrantzitsuena aurreta gazteak ziala. Eta, esan dezagun, ez genula ezagutzen, baina bai ezautze genuen, ikastolan edo gure liburu artean zeuden Lourdesek idatzitakoak, eta bere kantak ere abestu ditugu, baina jakin gabe berazala. Uste, jende askok ezagutu dula, baina ez du jakin Lourdes zeola gauza hoien atzian. Transmisioa aipatzen duzu, garrantzitsua eta erreferenten kontua, eta adibidez esan duzu haur eta gazten literatura, eta Mariasun Landak, momentu batean, niretzat adibidez Mariasun Landa, bera izan dagian erreferente, haur eta gazten liburu gintzan, baina beretzat erreferente Lourdes izan zen, eta askok, hori ezkenekien, eta zuei esker, gehiago jakingo dugu, Lourdesi buruz. Bai, hoxe da, gu, hasieratikan, pixka bat ikusita ze gai landu nahi genitun, ja jarri genitun olako elkarrizketatu batzuk, ados jarri ginen, hasieratikan batzuekin, eta noski Mariasun Landa zan literatura edo aur literaturan inguruan hitz egingo ziguna, eta bera etorri zanean esan zigun, bere ezagutzen zuen Lourdes, ze gainera gero antzerkian ere ikastaro bat egin zutela elkarrekin, eta familiak ere bazukan harremana,
Eta hoxe, eta berak esan zigun, Lourdes izan zala lehendabizikoa, orduan berarentzako erreferente bat zela. Eta nik uste ikasi degula dokumental honekin ere, askotan esate zaigu erreferenteak behar ditugula gure identitatea sortzeko, eta orduan erreferente bila edo erreferenteak gaur egun izan, Mariasun, baina eske erreferenteak izan ditugu. Kontua da, izkutatu omen dizkigutela, edo ez zaiela behar dan garrantzia eman. Orduan, Lourdes erreferente bat izan da Mariasunentzat, eta beste agenda askorentzat, eta akaso Lourdesek ere izango zuen besten bat, ez da? Hemen gauzak ez dira sortzen. Baina da, beti, referentea behar ditugu, edo sortu behar ditugu. Izan, badaude. Eta horri buruz ere galdetu nahi nizuen, esan duzu ez, ados jarri zinetela zeini elkarrizketak eta barregin, 8 emakume agertzen dira hemen, eta oso ezberdinak ez da, bakoitzak bere arlotik ez, esan dugu Mariasun Landa, Agurtzan Intxaurraga ere antzerki gintzati, Jule Goikoetxeak ere egiten du oso kokapen egokia, ari ginen erreferente horiei buruz, bakoitzak ez bere aletxoa eta bere arloa lantzen du hori, nik uste dut oso ondo egina dagoela ez, eta oso ondo asmatua dokumentalean. Premeditatua. Hasiera batian bagenezkan batzuk esan bezala, lehenengo, bi fase bezala egon dialako filmean, ez da? Eta gero, dokumentalean pasatzen dena. Azkenean batekin hitz egin da, irikitzen dizu beste ate bat, eta horretara zoaz, ez? Eta hortan oso garrantzitsua izan zen, bigarren zea horretan, guia maitei dirini egin genion, eta elkarrizketa. Eta bageneukan bere belaunaldi hortako abeslari ja, gune genuna. Baino, Patxika Erramuzperi elkarrizketatzeko aukera izan genuen, area junginan, eta Patxikak bi gauza esan zizkigun oso importantea dokumentalean, bat izan zen Maite Barnetxe kazetaria, iparraldeko kazetaria aurkeztu zigula, ideiak ezagutzen zuen, baina, guretzako oso garrantzitsua izan zen, ze arek batzeukan dokumentazio haundila dagola, eta handikan hartu ditugu irudi asko eta asko. Eta zuk aipatu dituzun elkarrizketatuak badaude batzu diena elkarrizketatuak, baina Maite Barnetxe adibidez ez dago elkarrizketatua, baina guretzako bada pertsonai bat dokumentalean. Bai. Esan dezagun beste referente bat dala, batzuk ezagutuko zuten, iparraldean askok, hegoaldean batek, baina emakume hau izan zen Euskal Telebistaren, ez siglak, sino Euskal Telebistaren, lehenengo telebistako aktorea ez, aurkezlea, gauzak argi zituna. Beste referente bat. Uztete garai bateko eferbezentzia hori, eta gero hegoaldea eta iparraldea, eta ze lan kolektibo eman zan, eta zenbat jende egon zan horre erakusten degula, eta zenbat emakume. Eta ematen ziena hotxa baita ere, ez izarrei edo ez dakiz, herriko jendeari eta gauza xumei, ez? Azken finean. Gizartean bat ziala nor esateko. Jakina. Eta aipatzen zenuten irudiak, testigantzak edo elkarrizketatuak, nola izan da hori guztia? Ez? Jostea, artxiboan lana, ikerketa, ez horratzean dagoen lan hori guztia? Nik uste joskur, zati pila bat daudela, ideia oso argi genekan, eta jajaja. Gero, topatu genuen 1977an Lourdesek berak idatzitako artikulu bat, bere ibilbidea eta hainbat gauza kontatzen dituna, baina gure desabantaila hori zezan ez genekan Lourdesik, ez da? Berak ez zulako, elkarrizketa handirik ematen, baina, hori bai izan da ardatz bat, porque Lourdesek hitz egiten du lehenengo pertsonan, bere abestiak genituen, Lourdesen hitzak, eta gero, burua uste, nola desabantailo horri nola egin aurre, eta busto parlante guzik, eta kantak nola estali irudiekin, buruari eraginda, Lourdesek jorratutako gauzak erakutsiz, beste emakume askoren lana ere erakutsiz, gaur egungo sortzaileak, eta ingek egin duen joskura lan izugarria, josi, desjosi, albaindu, ez dakitze, eta gero bordatu. Baina uste, eman nahi genuen mezua oso argi genekala, eta bera batea bestea borobildu degula, alako zirkulo bat egin degula, baina bere
bueno, berak esango igu. Ez, hoxe zan genduna, ez? Ez dagola elkarrizketearik berea, gero beste alde batetikan, bai pentsatu genuela, guk ere ez genuela olako narratzaile jakitun bat eukin nahi, guk ez genuela historiaren narrazio hori egin nahi, beste batzuek egitea nahi genuen, eta horrela, azkenian hori artikulu horrekin, ja ikusi genitun hitza bagen eskala, eta orduan, hori da, ez? Nola hitza horiek nola tapatu, nola jantzi, baina nola jantzi pixka bat era pertsonal batetik ere bai, ez? Netzako badaude irudi batzuk diala poetikoak, naifak ere. Naifak ere bai, baita ere bere ikuspegi hori, nahi genuen, jendea jartzea bere buru horretan, ez? Nun ikuste zituen umen gauza, jolasa, dibertsioa, ez? Bazen olako pertsona bat, ez? Eta orduan animazioa ere badauka bere garrantzia. Eta gero zuk esan dezun moduan elkarrizketatu hauek daude, baina adibidez badago beste bat ez dena elkarrizketatua, bere lanean ikusten dugu, dela Elena Odriozola. Guretzako Elena Odriozola eta aur literatura, gu Elenaren superfana geha. Eta Maria Zunenak. Maria Zunenak ere bai. Eta hoitxe. Eta hori dira, beste hainbat emakumere lanean, edo sorkuntza dokumentala ere, sorkuntza prozesu bat dan bezala, hor bertan, beste sortze prozesu batzuk, edo beste lan artistiko batzuk ere ikusten dira. Aipatu duzu Lurdesen ahotsa ez dagoela, baina zurea bai, Idoia. Hori aipada izakegu, ez da? Bai, eta katarroan ekan, ez nitzan oso guztua gelditu. Ez? Ez. Baina uste dut, hasieratik gainera etzinela zu justu zati hori irakurri bartzuena, ez? Edo... Hasieran bai, gero ez, gero bai, baina nik kalderak iten nitulako, orduan nik baditut hor bi esaldi, eta orduan ingek esate, baina, gero... Atzera aurrera indeu, gero sigizaga, mendian bezala, orain berriro lainoa sartu da, berriro bera, nundago mendia, nundago bukaera, baina, Eta nola sentitu zara bere hitzak esan ez adibidez? Oso gustu, daude pasarte batzuk, dianak, bai, emakume hura zagutu, kafe hau, bera igual hemen, ez dakit gustatuko litzaioken, edo gure dokumentala, baina hemen barko luke, edo guk kafe bat oso gustora hartuko genuke berarekin. Eta zala emakume bat, eta orduan, idazten dituna gaina oso potentea dia, eta garai hartan, esan deguna, muturra batzuk eta besteek, Uste tegurra eman zetzakela... Alde batera eta beste. Bai, bere burua, suposatzen, autokritikare izango zala, eta bere autoexigentzia mailare altua jarriko zula, orduan. Ditu pasarte batzuk, antzestu daitezkenak, eta ondo, gustora egon naiz. Aurten gainera Gipuzkoako Foru Aldundiak, ez, domina emango dio, bazen garaia, ez da inge, horrelakoak, eta... Ze uste duzue egin dezakela dokumental honek, guzre gazte, gure aurrek ikus dezaten, edo zer lortu dezakegu dokumentalaren bidez? Azteko hori sariarena, bazen garaia, zuk esan dezu bezala, azkenian 20 urte dira, orduan bazen garaia. Gu superpozik gaude, sari hori eman diotelako, bagenekin aurten abenduan izango zirela horrelako omenaldiak, edo gauzak egingo zirela, baina saria bera, iruditzen zaigu oso ona, eta baita ere, sari emateko modua asko gustatu zaigu. Ze azkenian egondoa horrelako konbertsio bat, eta kontatu dena ja ez da leno kontatzen zen hori, eta eman diote garrantzia berak egindako lan osoari. Ikusi dugu prentxan Lurdes bat adinduna, eta iruditzen zaigu egon dela aldaketa bat horrekin. Bai, eta gero ere kantaldiek jarraitzen dute, pastoral bat ere ingo da datorren urtean, uste, batek ere esan digu, goguan badula zeo zer egiteko, eta orduan, baina guk bai pentsatze deu, Maria Zunek ere esate zigun liburuak igual zaharkituta, liburuen bat igual zaharkituta gelitu otedan,
badago bat gu superfana gean. Nik TVO deitze jot, berak ez du esate bezala TVO. Astoaren malurra, baina bere kantak izugarriak dira. Osea, aurren kantak ditun kaseta gure garaian. Jo, ez dakit, merezi du eta, horrein inge kontatu du, Benito Otsoa ere, denok, gu ja zartxoagoa gea, baina nahi dut, jende gazte batek ezagutzen du Benito Otsoa. Bai, Lurdesekin pasatzen dena da, alde batetikan, 3 belaunaldi ikutu zitula, bere garaian abeslari moduan gure gurasoak izango zienak, gure garaian liburuak eta ikastolan egin genitunak, eta 3. belaunaldi bat dala, adibidez, intzalkain azaltzen dela gure dokumentalean, eta berak esaten, behat Benito Otsoa jartzen ziotela, eta kriston beldurra ematen ziola. Ez zitzaion gustatzen, hori esan digu ere, bai. Eta orduan, 3 belaunaldi horiek hartu zitun, ezta? Eta gauza diferentekin. Artista gutxi egongo dira, hori egin dutenak, segurazki, hainbeste belaunaldi eta gainera gauza ezberdinekin edo arlo ezberdinetan, ezta? Bai, baina gero entzuten dezu estitxu bat, ez da esate izu banik, disko handi batzukin itun, eta gero bi disko txipi aurrentzat. Bai, agian berdina. Baina bai, egia da. Nik uste, edo igual artista gutxi dago, artista batzuk ere erretiratu dira, eta hoi ere ametitu behar da. Baina, nik uste bera atzera intzun, edo jetxintzan, baina hoi ez da itzakia gizarteak bere aitortza egiteko. Beste gauza bada, elkarrizketak eman nahi izatea, edo medaia jarri nahi izatea, baina bera lan bat egin du herri honen alde, eta nik uste ez bera, jende askok ere egin dula. Eta badirudi, ez dula inbesteko lustreik edo isilagoa da, edo eskutukoagoa da, baina nik uste lan guzik aitortu behar direla. Dokumentalaren trailertxo bat ikusiko dugu jarraian, eskerrik asko, eta zorionak egindako lanatik eta Lurdes Iriondo horrela erakusteagatik. Izan naizun operako abeslaria oso abots politia zeukan eta ikasketak egizitun eta gaixotasunarekin oidena moztu behar izan zen orduan hartu zuen gitarra eta gaixo gonarren Euskal Herri guztia pasazun kontzertu asko ematen. Orduan hasi ziren kantari berriak gitarra batekin abestuten eta jendeak nahi zin entzun kantari euskaldunak euskeraz abestuten eta bizitzan beste injustizia batzuen artean gertatzen dira, injustizia personalak ere, eta hasieran bera zen kantaria eta kantari ezaguna nire ditzen ezerre, gero ni hasi nintzen eta... Ari ginen beti emazte horiek, erdira biziki entzuten, eta txukarriko lana egin dute garai hartan. Emazte bezala ezen erreixa, gizarte hortan behar zuten egin beren tokia. Abeslaria, sortzailea, antzerkigilea, titular horiek ez dira eman, inoiz. Dudaigare referente bada gazte literaturan, guk ez geneukan. Gaina ni ez erretzen garaikoa naiz, eta bere liburuiskak geneuzkan ikastolan. Eta ez dakiz zergaitik ez da ezaguna. Hor, emazten malurra. Beste esku batzuek jasoko dute gure lana. Ez gera alferrik pasako. Badu bizitzak etorkizun bat. Ez da ametsik desegingo.